Kaixo, eremuekin hasiko gara, eremu gravitatorioa, elektrikoa, magnetikoa, hoiei buruz egingo dugu hitz ikasturtearen parte honetan, baina hoiekin hasi aurretik oso argi eduki behar dugu zer dan eremu bat. Eta fizikan eremu bat izango da, hemen daukaguna, patxada joango gara. Espazioko eskualde bati eremu deritzogu, orduan, espazioko eskualde bat izango da eremu bat, eskualde horretan perturbazio baten efektuak hautematen badira. Perturbazio baten efektuak hautematen badira. Orduan, espazioko eskualde bat, perturbazio baten efektuak nabaritzen direna, hor eremu bat daukagu. Gorputz batek beste batzuekin propietate komun bat izateagatik, sortutako interakzioaren ondoriozko perturbazioarenak hain zuzen ere. Errepikatuko dugu, eta berriro zati bakoitzak zer esan edo ikusiko dugu. Espazioko eskualde bati eremu deritzogu, eskualde horretan perturbazio baten efektuak hauteman badaitezke, gorputz batek beste batzuekin propietate komun bat izateagatik sortutako interakzioaren ondoriozko perturbazioarenak, hain zuzen ere. Hortaz, gorputz batek ezaugarri bat izateagatik perturbazio bat sortzen du. Eta espazioko eskualde batean, propietate berdina duten beste gorputzek hauteman dezakete perturbazio hori. Eta perturbazio horrek interakzio bat sortzen du beraien artean. Adibidez, orain eremu gravitatorioekin hasiko garela, eremu gravitatorioan masa batek perturbazio bat sortzen du eta eremu bat sortzen du. Espazioko eskualde batean nabari daitekelako, hauteman daitekelako masa horrek sortutako perturbazioa. Eta masa duten gorputz guztiek, eremu horren barruan baldin badaude interakzio bat edukiko dute, perturbazio hori nabaritzen dutelako, masa dutelako ere bai. Espero dut ulertzea irakurri berriro, liburuan irakurri, klasean galdetu, aurrera!